Artetxek irabazi du Baigorrien jokatu den Xilabako lehen finalerdia eta beraz, bera da urtarrilaren 31an Donibane Loitzunen jokatuko den finalerako lehen bertsolaria. Jarraien izango dugu berarekin mintzatzeko aukera. Arratsaldeon ikusentzuleok, baina nola ez lehenik laborariaren gana jo behar dugu asteburu honetan protagonista izan bai ditugu berriro ere. Hirurogeita hamabi orenen ostean, A63ko Ultra izeneko elkarte asindikaleko laborari eta beltzainek Baiona parean zuten blokeoa bertan behera utzi dute eta goizeko 6 inguruan 2 noranzkoetan ohiko zirkulazioa berreskuratu da. Ostiralean goizeko ordu 2 bueltan iritsi ziren eta astelehen hontan ordu berean joan dira. Prefeta bera elkarteko laborariengana etorri eta beraiekin negoziatu eta gero. Larun batean jada delegazio bat hartu zuen Pauen prefetak beraien eskaerak entzuteko 10 bat orotara. Gu ez dugu konprenitzen zetako behi guziak hilberdien eridien behiak hiltzia akorga, baina eri estien behioik ez ginuke nahi guk estatuak denak hiltzia hori, abataz total hori ez dugu konprenitzen. Baina baita instalatu nahi duten gazteendako abantaila fiskalak eta Europako nekazaritza legedi bateratu berria edo PAK delakoa bertan bera uzeko besteak beste. L'objectif est d'obtenir une réponse positive. Helburua eskaera hoien inguruan erantzun positibo bat ukaitea da. Egun lanean ari dira, hori baieztatu digute, baina esan digute denbora behar dutela eta guk ez dugu denborarik. Eta beraz, ministeritzari mugidadila eskatzeko esan diogu, guri erantzun bat fite emaiteko. Igandean aldiz, Baionako mugimendua inspiratu duen Les Ultra de la Azuazankat elkarteko laborariak hartu dituzte eta bertan akordio araudi bat sinatu dute. Gaur firmatu dugu elkartasuna edo lortzea Ultra A64ekin den mugimendu hori sortu dutena orain dena 2 urte. Bakotxak izaten aldi bakotxetik be asmoa, bakotxak be sindikatuekin lanian, baina elkarte hortan sartzen zelaik ez dugu politika aipatzen da gure basiriko bizia eta gure kezkak eta nola landu eta nola hobetu gure bizia. Gure laborarien boza, guen basiriko boza entzuntzia. Gure kezkak beste modu batez mezuak jartzia estatueri. Igande arratsaldean prefetak oharra igorri zien blokeoa bukatzeko aginduz eta esan bezala bertan bera geratu da aldiz, LB sindikatuak gaurko deitu bazuen mobilizazioari utzi dio, Baionako portua blokeatuz, nazioarteko merkataritzaren simbolo gisa Mercosur ituna berriz ere salatzeko. Helburua zen hemengo aktibitate ekonomikoa trabatzea, eta bereziki guai Mercosur garaian erakusteko gure kexua eta gure zadostasuna. Henik maizika da ere importa eta exportaren irudi bat, gero hemendik gorago ere badira autoparkea hainitz, eta Mercosurra azkenean hori da hemengo autoak saltzea Amerika hegoaldeko erresumei, hango haragiaren truk, eta guk hori ez dugu nahi, beraz hemengo autoparke, hektaraka autoparke horiek trabatzea ere uste dut importanta dela eta mezuak irudia baduela. Laborari frango izanik ere eskualegian, hola segitzen balin bat dugu, holako Mercosurreko agiantza batzuekilan edo agiri batzuekilan edo politika sanitarioak diren bezalakoak, laborariak desagertuko dira. Guk salatzen duguna iruditzen dauku xuxena dela, beraz ez dakit beldurrukan behar dugun, edo segitu behar dugun gure lehoan, azkenean arrazoin badugu zendako beldurrukan, eta gero ikusiko zer eginen diguten. Miren Artetxek irabazi du Baigorrin jokatu den Xilabako lehen finalerdia. 551 kakots 5 puntu eskuratu eta beraz, bera da urtarrilaren 31ko finalerako lehen txartela lortu duen bertsolaria. Askoz lasaiago, askoz lasaiago eta kontent. Azken Xilaban azpitxapeldun izan zen Amets Arzaiu senatzetik, orain finalerako txartela lortuta, ez du helbururik jarri nahi. Helburuak aldatzen duaz pasez pase, pasatzea zen helburua iristea finalera, orain izanen da helburua pasatzea buruzburukora, eta pasatzen manaiz, bentsatuko ez txapeleira bazten. Beran hori pilotariek bezala, gure kasuan bertsoz bertso da.
Bigarren postuan sailkatu den Maialen Arzaiusek bermatua ez, baina segurutzat jo dezake Donibane Loitzunen egongo dela. Bai, gogotsu egia esan eta bai, pozik gelditu naiz gaurko emaitzarekin, gaurko saioarekin eta uste nuena baino lasaiago joango naizela finalera eta horrek ere lagunduko dela ustut baietz. Hirugarren postuan 518 punturekin Elisabet Etxandi. Nik biziki lotua pasatut saioa, lo egin gabe eta biziki estresatua eta beraz hor senditzen dut animaleko askatze bat, korapilo bat askatzen eta kontent egindako lanarekin gehien bat. Beraz ni bakean ene buruarekin eta orain gertatzeko dena bat dozen, baina ene txapelketarekin kontent eta publiko alde ikusten dut, beraz ene xilaba irabazia dut. Hala ere, aukerak baditu eta Baxenafartar bat aspaldiko partez finalera eramango luke sailkatuko balitz. Egia da, Baxenafartar gutxi sartzen dela finala hortarat. Azkenak muntxo izan zen duela urta initz orain, ez baniz trompatzen 2008-2012an. Eta geroztik ez da izan Baxenafartarik, eta beraz desafio hori hartuko nuke gustora, eta ez bada gertatzen, alere biziki kontent txapelketarekin, eta ara. Eta aipagarria Baigorrik utzi duen argazkia ere, 6-5 emazte kantuan, ezoiko argazkia holtzetan, baina Justizia kontua dela ere, bertso eskoletan erdia baino gehiago neskak dira, eskola artekotan irabazten dutenen artean ere erdia baino gehiago dira, eta gero plazetako jauzian oso ikusten dugu jendea desagertzen dela, eta txapelketan aldiz emaitza onak ematen dituztela neska bertsolariek, eta ustut hori ikusaraztea jendei garrantzitsua dela baita ere. Ikusentzuleok Artetxeren agurrarekin doakizue gure gaurko agurra, izan untxa eta bihar arte. Duela 30 bat urte, bertso eskolan hasita zer, jolas hutsa zen ura guretzat, ezin zen izan beste zer. Gerora utzi joan itzuli ibili eskuinta ezker, baina hemen gira gazte eta zarrak so egin ze plaza eder. Hasi zirenei, iraundutenei, eta etorri direnei esker. Hasi zirenei.